Niretzako lehenengo txandak, ez dira erreza, ze azkenean nahiko nerviosa nengoen Israel eta ostean, baina, helburua lortu dut, ronda pasadet eta ni txapelketa hontan sentsazioak bilatu nahi ditut, berriz ere ritmoa hartu eta hau izango dira nire helburuak. Eta, pozik txanda pasatxagatik eta, bihar kondizio hobeagoak egongo dira, handiago, oportunitate gehiago, nire surfateatzeko eta hori da. Exigentea beti, beti naz, baina, egia da kondizioak ez daudela oso erreza eta, saiatu naiz behintzat diferentzia egitea eta, hala ere pare bat errore egin ditut, hurrengorako baditut ja identifikatuta eta bihar txanda hobeagoa egiten dudan. Lehen esan dudanez, niretzako txapelketa hau erritmo hartzeko txapelketa da. Egia da, aurten ez dugula aukera askorik izan txapelketetan aritzeko, ez nazionalki ez internazionalak. Eta hori ni sumaut dut. Pasaren urteetan beti erritmo batekin etortzen ginen txapelketetara eta aurten ez dugu hori aukerak izan eta orduan sentsazio desberdinak ditut eta helburua erritmoa hartzea eta berriz ere nire burua eta nire surfa gogor ikustea, ez? Esan beharrago Europan kontinente guztietan baino maila handiago dago, hau da, surflari gehiago dauz maila altuagaz, eta pasaren urtean eta azken urteotan Europako surflariok beti top 20an egon gara, top 30ean munduan, ez? Orduan, sailkapen hau mostea gehi, wilkar batzuk ematea, guretzako hori da, oso karo dago alkatzea, eta batzuk kanpoan geratuko gara, ni saiatuko naiz internazionalki txapelketa batzuetan parte hartzeko aukera dudan, baina hala ere ekainean berriz ere sailkatzeko aukera daukagu hurrengo urterako, eta hori izango da, denboraldia ez dago utzi, eta hori jarraitu behar dugu.